Marabilla gaztetxearen inguruko auziak indar hartu du azken asteetan, eraikina hustutzearen eta horren osteko mobilizazioen arira. Beste 11 gaztetxe ere badira Euskal Herrian ordea, 130 baino gehiago zenbatu ditu herriak. Hogeita marrute egin zituen iaz Gasteizkoak, eta liburu batean jaso zuten gaztetxearen historia. Belaunaldi desberdinetako kideek osatutako lantalde bat aritu zen proiektuan. Horien artean, Zigor Oleaga. Hasieran gaztetxearen proiektua oso bazterrekoa zen, Oleagak dioenez, baina 30 urteren ondoren Gasteizko herri mugimenduarentzat, nahiz Gasteizko aldezarreko bizilagunentzat, erreferentziazko espazio bilakatu dela uste du. Sentsazio bat, jaio ginela oso, ez, gaztetxeak jaio zela oso minoritarioa eta oso ertzean, bizita, eta pizkanaka, eta ez bakarrik gaztetxan ibili diten jendearen merituaren gati, baizik eta herri mugimenduak bere egin duelako, eta jende pila bat, eta usokideek oso bere egin dutelako ere, pasatu dela nolabait, eta lortu duelako ere, mehatxu, behintzat hiru mehatxu oso ageriko eta oso zuzen aurre egiten, eta bizirauten, bueno, lortu duela, nolabait, jendartearen erdigunean egoten, eta erdigunean, esan edu, batetik inork ez duela zalantzan jartzen gaur egun, ez aio kurritzen inori botatzea, eta jarraitzen du espazio kupal, alegal, eta guztia izaten, eta bere moduak, nik uste dut asko, pues, asamblada, autogestioa, diskurtso hori, praktika horiek maila batean, bere babesi eta gure miseria guztiekin, baina zabaldu direla beste esparru batzuetara, militante asko eman ditu ere gaztetxeak eta jaso ditu. Nolabait, erdigunean normalizatuago eta nietzako interesgarria, nolabait, bere radikaltasun, jatorrizko radikaltasuna galdu gabe. Guztio sentitzen genuen asamblada gure identitate kurba dela, baina gero aldi berean guztiok sentitu ditugu egon garen garaian asamblada zirkuloak zirkulo eta horizontaltasunak horizontaltasun oso jerarkikoa zela momentu batzutan, gora berak egon dira, edo jende bat oso ertzean utzita egoten zela. Eta hor ere egon dira momentu hobeagoak, okarragoak, egon dira irakaspenak, eta jarraitzen du, jendarte ereduari erantzuten diolako. Gero autogestioan ikuste dut oso ulerkera beti mantendu dela eta beti gomezala, baina oso ulerkera ekonomizista batetik hartuta, como erakundeen dirua esartzetik, ulertzera modu zabalago batetan eta problematizatzera beste gauza batzuk. Nondik ateratzen duzun dirua, ez da bakarrik instituzioetatik ez ateratzea, baizik eta nondik ateratzen duzu, zentzu askotan, zer proposatzen duzu, estenatoki gainean, edo parranda giroan, edo hor aberastu dela esango nuke. Gazte mugimendu bat izan zen, sortu zuena, eta hor da itxak definitzen du gaztetxe. Baina hori da autopolitiko bat, hori nahi duenak apurtu dezake. Eta nik uste dut garaiak direla hori apurtzeko, nik uste dut garaia direla batetik autogestioa, osea, proiektu hauek izaera eraikitzailea eta bizitzaren beste adar batzuei ere heltzeko ambizioa handitzeko, eta horren barnean dago ez izatea gazteriaren toki bat, eta izatea jende helduarena, izatea jende arrazializatuarena, izatearena, bueno, nik uste dut emakumedia hartu dutela, ez eman dietela, hartu dutela beren espazioa horrez, baina jarritu beharko du horrek, eta orduan, bueno, nik hortik ikusten dut. Gazteek kudeatua bai, baina osoari erabat irekia den espazioa da Donostiako Kijera Gaztetxea. Lau hilabete dira Donostiako parte zaharreko gaztea asanbladak Orixe ikastola izandako eraikina okupatu zuenetik, gaztetxe bihurtzeko. Lehen egunetik auzotarrei guztiz irekitako espazioa izan da. Izan ere, turismo masibora bideratutako auzoan babesgunea eta topagunea da Kijera, bertako kideek diotenez. Auzoa parke tematiko bilakatzen ari da, turismo industriara bideratuta guztiz, toki guztitatik ikusi ditzakegu egunerokoan irekitzen ari dira pisu gehiago, hotel gehiago, pentsio gehiago, eta aldi berean izten ari dira auzotarrentzako beharrezko diren bat izan daitezken denda horiek edo orokorran espazio horiek. Eta kaletik ere gure hizkuntza geroz eta gutxio entzuten da, eta bueno, horregatik ere irutzen zitzaigun babesgune bat dela Kijera Gaztetxea. Argi daukaguna da, Kijeratik botatzeak adierazten nahi duela, baita ere, nolabait auzotik botan nahi gaituztela.
ez daukagu espazio hori gu elkartzeko, bueno, ba, horrela ulertzen dugu ere. Iñaki Kijera izan zen, Donostiko Antiguoko auzoko bizilagun bat, 1979an polizia espainolak garaiko grisak justo kale honetan akatu zutena, tiro batez, eta hoi, justo izan zen, kanpandegi kaleko bukaeran. Eta kuriosoa da nola, auzoko pertsona bat etorri zen arte eta esplikatu zigunen, zein zen Iñaki Kijera, gaztetxiko inorrek etzekila zein zen pertsona hoi, nun hil zuten eta be historia etzekila. Orduan pixat, gaztetxeak balio duela baita ere, ba, auzoko memoria hori berreskuratzeko eta guztie jakiteko ba, auzoan Donostin eta orokorren Euskal Herrin ze gertatu dan eta hori ba, reflejoa daka gure gaztetxean. Guraso batzuk elkartu ginen ja bilera formalagoak egiten eta pentsatuaz ba, nola genukan aukera zoragarri hau nola irabili genezaken. Eta zeske alde zarren ezakagu kulturetxerik, ezakagu aurtsokorik, ezakagu gaztelekurik, ezakagu ezerrez. Eske liburutegi txikia dakago bakarrik, orduan ezin genuen aukera ez aprobetxatu. Eske guretzako hau altxor bada, gainea gu aldezarrekoa gera, aldezarrean bizi gera, aldezarrean eramate umeak dauzkagu, eske hemen bizi nahi dugu, eta auzoak kalera ateratzen digu orain txez, eske ezin dugu hemen ez errez egin, gero eta leku gutxiago dakago guretzako, eta kaleko ambienteare ez da sikera ja kalean ibiltzeko, orduan aukera hau paregabea zen. Bihar bertan obrak hasiko badira, ez dakiz zer egin behar dutelako, ba, badago eskusa bat, arrazoi bat, baina bitartean, utxik dagoen bitartean, hau, ez aprobetxatzea, eske ez da bidezkoa, ez dakagun noa jun, eske beste aukerarik izango bagenu, bihar bertan, kulturetxe bat eukiko bagenu aldezarrean, ba, bueno, ba, aboa etxiko ziguten, baina eske ez dakagu ez zikira hori. Bultzatzaia, sustatzaiaak edo esan ezakegu, bai gazteak izan gerala, gazteak egon gera hau irekitzeko prestatzen, gazteak egon gera hasiera bat emateko, baina hasieratik ere eukidegu argi, auzoari zabaldu behar zitzaiola. Orduan, gaur egun bai ikusten dugula, generazio guztientzako espazio bat dela, naiz eta egia esan, asanbladan gehiengoak gazteak egan, eta baita iruditzen zaigu garrantzitsua gaztentzako espazio bat irudikatzea, baina gainera erekin hau horren handia izanik, ematen du aukera adin diferentetako jendea etortzeko.